Josune Urkola, Eusko Alderdi Jeltzaleko udal zinegotzia zara eta alderdiaren bozeramailea Usurbilen. Hasteko eskerrik asko gure gonbitea onartzeagatik. Noagoaren urte hurrenean, 25 urte bete ditu orain Noagoak, Kafe Garai izeneko atala jarri dugu martxan, ez? Eta gonbidatu guzti lehenbizi galdera hoxe egiten diegu, ez? Duela 25 urte, zu nuntzen den? Galdera, 25 urte atzera botatzea, pensatze hutsa ere, ez? Urte asko dira. Bai, urte asko dira eta gogoetak, pentsaera desberdinak ekartzen dizkizu. Esango dizut, ni Usurbilera etorri berria nintzela. Berria, 25 urterekin konparatuta nahiko berria, 3 urte neramatanik hemen Usurbilen bizitzen. 93an etorri nintzen, eta praktikamente Donostian egiten nuen lan, eta nebilen etxetik lanera eta lanetik etxera. Nik oso bizitza gutxi Usurbilen. Eta ia, bai, batzuk ezagutzen dituen, baina oso jende gutxi. Baina 25 urte, orain dela 25 urte, izan genuen lehenengo semea, eta horren aitzekian, hasi nintzen Usurbilen gizarte pixka bat egiten. Parkean, eskolan... Aurrak izaten dira, ez, aitzaki. Hori da, sozializatzeko, ez? Hori da, eta horretan nintzen ni. Baina gehiena etxetik lanera, lanetik etxera, eta Donostiko tarte hort. Eta 25 urte eta gero bizitzen ari gara pandemia bat, bete-betean, bete-betean ja uste badirudi amaitzear den zerbait dela, ez? Ezakit, hau ere denei galdetzen digu, denoi gertutik bizitzea tokatuko zaigun zerbait izan da, baina ezakit, etxean, maila personalean, nola eraman dezue pandemiak ekarri duen guztia? Orokorrean esango genuke ondo eraman degula. Bai, luzea izan da, eta da oraindik ere, azken egunetako albisteak ez dira bate, ez dakit, berriro agerraldi batzuk eta badirela. Baina ez, orokorrean guk ondo eraman dugu, okerrena pasa dugu azkeneko, udara hontan, abuztutikan, honea, bitartean, bai gure goraberekin eta dena erabat aldatuta, bai musukoarena, distantzian mantendu beharra, kalera nola atera, baina normalean, orokorrean ondo eman dugu. Kontua da, azkeneko abuztu honetan oporretan geundela, familia hilobekin eta, hiloba txiki batek eman zuen positibo, mailaka, bat bestearekin, gu guzti genuen, ja libre ginela, kontua da, batek eman zuen positibo eta gero txandaka, eman genula denok. Ni barne, eta bakunatuta ja 2 dosiekin eta positibo. Txertatuta ere? Txertatuta ere, 2 dosiak hartuta eta positibo. Baina, ez gira kejatuko, nahiko harin pasa dugu, eta... Esaten da ez, behin txertatuta gero, kutsatu ezkeo harinago eramaten dela, ez? Hori da esaten dutena, eta nik egia esan, bainik eta baine senarrak biok ginen txertatuta eta biok pasa dugu oso harin. Beste batzuk ez dute horrela kontatzeko modurik izan eta egia esan. Bai, egia da. Gogorra da, gogorra da. Ez da urrutu irajun behar, ez? Hemen ere izan dira kasuak, bai. Bai, ordura bitartean ez genitun PCR-ak egin. Bat bakarra egin nuen ja praktikamente urte terdian, eta azkeneko honetan egin ditugu bat bestearen atzetik. Baina, ondo. Hola tokatu da, ez? Oida. Esan dugu zinegotzia zara udaletxean, baina zure bidea, okerez banago, eraikuntza sektoreari lotuta dago. Ez dakit pandemiak, Usurbilgo Zumitza eraikuntzak enpresan egiten dezulan. Ez dakit maila personalean aipatu diguzu, baina lan arloan pandemiak zein neurritan baldintzatu duzuen jarduera? Asko igarri dezue? Bai, hasieran denok bezala nahiko urduri, ez genekielako nola bideratuko zen, zer egin beharko genuen, hasieran urduri. Guk geldik egon gehan tarte bakarra izan da hasierako denboraldi haiek, pandemia hasi zen martxoan, apirilean, bai,
Hor geldirik... Hor eten egin zen. Eten, bai, horreten genuen, baina, bueno, zizen 2 edo 3 aste. Eten, erabat eten, orduan horreten genuen. Eta hor etxean, eta, bueno, urduritasun puntu batekin. Baina, gero, zorionez gure lana aire librean asko da, eta horrek erraztu digu, hartu behar izan ditugun baldintza horietara errexago egokitzea. Bai, distantzia mantentzea, protokolo berriak martxan jartzea, horrek erraztu digu. Distantzia mantentzearena, bueno, ez beti, ze gure lana banaka ere beti ez da posible izaten. Baina bai talde murriztuagotan eta horrela bai. Bueno, bizkanaka egokitzen joan geha eta, bueno, ez geha kexatuko. Hasierako tarte hori geldi-geldirik egon ginen orten, gero poliki bada ere lanean jarraitu dugu eta gaur egunean ere. Garai hartan, pandemia hasi berritan ere, gaina kezka handia zegoen ekonomikoki ere, zer etorri ziteken beldur ginen ere, zera bat gelditu zelako dena, ez? Ez egite zuen sektorean, eraikuntza sektorean, etorkizunari begira eta etorkizun hurbilari begira itxaropentsu zarete, edo oraindik ikusten duzu beharko dela pixka bat denbora gehiago pandemia aurreko martxara bueltatzeko? Zein presio duzu? Nik esango nuke momentu guk gure sektoreak nik uste gaina orokorrean esango nuke 2008-2009ko krisialdiura gogorragoa izan zela oraingoa baino. Bai. Hombre, ondorioak ez baino, zergatiak ez dira berdinak. Hau orain pasa dugun hau pandemia osasun krisi bat izan da eta horrek izan du eragina beste iskina guztietan. Baina nire ustez okerragoa izan zen guretzako 2008-2009koa. Egia da, hortikana eri ginela pixka bat ez, dexente errekuperatuta geunden eta gero etorri zaigu pandemia. Baina hau, motza izatetikan aparte, beste zergati bat izan dut. Arduan nik uste eta hau errexago pasako degura, eta gehiago esango nizuke. Gu ja bagaude pandemia honen aurreko ja martxan bagaude. Bai, eta baita ere gehiago esango nizuke, baita 2008-2009ko... Osea, lan volumen hori berrekuperatu duzu. Bai, guk errekuperatu dugu. Guk hori konturatzen geha aurrekontuetan. Osea, ze lankarga daukagun aurrekontuak egiterako. Osea, zenbat eskari daukagun. Gero beste kontu bat izaten da egiten dituzun aurrekontu egitatikan, zenbat izaten dian lana egiteko, benetan lana egiteko, ez? Baina guk termometro hori hartzen dugu aurrekontuekin eta momentuetan lan asko. Eta lan mota ere bai, krisialdi garaian egon geha gehien bat eraberritze lanak egiten, eta orain berriro ja hasi da mugitzen obra berriak. Ze hor egon da tarte zabal bat, 5-8 urte, ia etzanik egiten obra berririk. Batzez ere zaharberritze lanak. Bai, zaharberritzeak, bai, hori da. Bueno, ezakit sektore batzutan edo ofizio batzuetan, ezakit elektrizistak edo beregoilu zein galdara instalatzaileekin hitz egiten duzu eta jendea behar dela, jendea prestatuta eta formazioa duen jendea behar dela diote, ez? Eta enpleguan ere dirudienez hor badago jende premia edo, ez? Ezakit eraikuntza arloan ere hori gertatzen den eta horrek eragiten dizuen zeharka, hau da, olako orain lana askorekin daude, berogailua jartzen dituzten instalatzaileak, galdara jartzen dituztenak, elektrizistak. Ezagit horrek ere eragiten dizue zuei eta nabaritzen dezuen. Bai, aipatu dizuten bezala, momentu honetan lankarga dexente dago eta ez gu bakarri baizik eta sektorean langile falta handia dago. Alde batetik, egia da gure lana lan gogorra dela. Lan fisikoa da dena, eguneko lan fisikoa da eta gogorra. Neguan, hotza eta euria delako eta lan gehiena kanpoan izaten delako. Babesi gabeko lana. Udaran, beroaren gatik. Eta inor gutxina izaten du olako, kargak hartu da. Bai, alde hortatik lan gogorra da. Hori alde batetik, eta bestetik aipatu dizuten lankarga izugarri horrengatik, bai, langilea topatzen eta profesionala direna topatzen asko gustatzen zaigu. Bai.
Bai, eta gainera lan batzuk utzi beharrak ere bai, ezin dezulako, ez daukazu. Ez daukazu langilerik, edo... Orduan ezin konpromiso berriak hartu, ez dealako iristen. Claro. Bai. Bueno, zinegotziaz arenez, jarduera horri buruz ere galdetu nahi dizugu, azken, okerrez banago, azken bi legealditan Eusko Alderdi Jeltzaleko EJ PNV-ko hautagaia izan zara Usurbilen, eta ez dakit, nondik datorkizu politikarako joera? Etxetik akaso? Bueno, ni nahiko salsera naiz. Nahiko salsera naiz eta, bueno, beti gustatu, beti izan dut herrigintzarako grina hori, ez? Eta ona Usurbila etorri nintzenean, ez dakit, batik, Arestian aipatu dizuten bezala, hasi nintzenean hemen parkean eta gizarte pixka bat egiten Usurbilko herritarrekin, bueno, ez dakit, nire baloreak ordezkatzen zituen talde bat topatu nuen da, bueno, pixka bat kostazite da, baina aurrera pauso bat ematea erabaki nuen eta hemitxe nago, bai. Orduan Usurbilen sortu zitzaizun politikarako joera edo grina? Bai, beti, politikarako bai, Usurbilen, bai. Hola esango genuke bai. Bueno, jarduera politikoa hemen eta toki guztitan gutxietxia dago, esango nuke ez jarduera politikoa bakarrik, jarduera publiko osoa, ez publikoan aritzen diren jarduera guztiak, ez? Badago maiz entzuten den esaldi bat, ez? Politikari guztiak berdina zarete, ez dakit, zuk askotan entzuten duzun esaldia ote den, eta hori esaten duenari ze esango zenioke? Bai. Hori, egia da, zoritxarrez askotan entzuten dugu, eta ohitura handia dakagu adimez, zuk esan dezuna, ez politikarako bakarri baizik, eta denetarako, dena berdinatzeat, denak, eta politika bai. Politika bera dago gutxietxita, ez dakit motiboak badauden edo ez, baina bai, egia da, politika bera dagoela gutxietxita. Baina, bueno, hori horrela esatea oso horrixa da. Eta nik hori esaten duenari esango nioke, ez dakit, ausardia pixka bat izateko eta aurrera pauso bat emateko. Eta berarentzako, bere ideietatik hurbilena dagoen talde batekin, udalgintzan aritzeko esango nioke, hori da esango niokena. Eta gainera, baita ere esango nuke, legealdi batean denok pasa beharko genukeela udaletxetik. Udalgintzatik, nik uste maila bajuenekoa dela, politika egiten udalgintzatik anaz beharko genuke, hori hortikan gora. Baina udalgintzan, udaletxean nik uste denok egon behar genukeela, gutxienaz legealdi bat. Ez genuke... Ideologietatik haratago ikasteko eta ikusteko zer dan udaletxe barruan egiten da eta ze beharrezkoa dan, ez? Bai, ze beharrezkoa dan. Eta gaina dana da politika. Politikak ekartzen duena eta ekarrena ez da balioan jartzen. Eta eguneroko funtzionamenturako beharrezkoa da. Bai, ze bestela? Bai. Eta, ez dakit, norbaitek egin beharko du. Bestela ez dakit. Bestela zein da alternatiba. Zein da alternatiba, ez? Eski hori da, ez? Bai, bueno. Eta ez genuke hain errexagian esango. Deno pasako baginaka? Deno berdina zate. Hobeto baloratuko genuke jarduera, ez? Konturatuko ginak ez zaila dan. Ze errexadan esatea deno berdina zate eta ze zaila dan, erabakiak hartzea eta horregotea. Bueno, epe honetan 10 urte bete dira etaren armagabetzea edo desegitea, ez egin nola esan, etaren jarduera eten zenetik 10 urte pasa dira. Egia da, gatazka armatuak edo ilegalizazio, gatazka politikoak oro har asko ozpindu dituela, ez? Alderdien arteko harremanak eta esan nuke baita ere harreman personalak sektore batzuetan, ez? Ez dakit orain errezagoa ote dan udal zinegotzi gixaritzea Usurbil bezalako herri batean, edo berdintxu ote den. Zuki igarri dezu gauzak hobetu direla azken urteotan? Bai, nik igarri, ni
armagabetzearen ondorengoa naiz. Aipatu duzun bezala azkeneko 2 legealdiotan eta aurrekotikan erdia egin nuen. Bigarren nintzen zerrendan eta sartu nintzen erdian. Andonik utzi zuen eta ni sartu nintzen bere ordez. Eta egia da, gero aurrengo 2 legealditan zerrendaburu izan naiz eta bietan sartu naiz. Aldatu da, nik aurrekoa ez dut ezagutzen, entzun da, nik bizituta ez dut ezagutzen. Esango nuke zerbait aldatu dela. Bueno, modu askotako eztabaidak izaten ditugu udaletxean. Batzuk gordinak ere bai. Baina, hortikan haratago, esan behar dut, Usurbilen EAJ-ko zinegotzea izatea ez dela errexea. Horrela da. Eta hori esan da, esango dut, gaur oraindik ere guk, EAJ-ko zinegotziok eta EAJ-reko siglekin gabiltzanok jasaten degula irainak eta pintadak, azteko gure egoitzan, eta ez gure egoitzan bakarri baizik, eta eraikin publikoetako hormetan ere bai. Eta esan behar deten udalak hori ezabatzeko ez duela ezer egin. Eskatu izan du dugu, baita ere guk, plenoan eskatu izan dugu, mesedez hori garbitzeko eta ezabatzeko, eta erantzun zaigu, gure egoitzan egindakoak pribatuak direla eta hortan ez direla sartuko, baina publikoetan egindakoak ere ez. Eta iruditzen zait, onartezina dela gaur egun, oraindik horrela ibiltzeak. Esango nuke... Eta udalak igual zuze joita duela. Bai, badauka, bai. Nik uste dut kultura demokratikoan lanketa berezi bat egin behar daukatela herri honetan askok. Bueno, hain zuzen ere, zuek azkeneko 2 udal aurrekontuen bueltan, kultura politiko-demokratikoa, bizikidetza eta giza eskubideen arloa garatzeko proposamena egin dezu, ez? Eta partida konkretu bat eskatu dezue gordetzeko 15.000 eurokoa, uste, apuntatuta daukat. Pentsatzen dut izango dela inguruko herrietan ematen diren edo eman diren jardueraen antzekoak edo antolatzeko, ez? Horra, badibidez, Andoainen memoria eraikitzen jardunaldiak egin zituzten urte hasieran. Lasarten duela 2 urtetik ari dira bizikidetza landuz programa lantzen, gainera konsensuan, alderdi guztiak bat eginik. Pentsatet zuen proposamena hil horretatik dijoa, ez? Hau da, landu dezagun hemen gatazkak utzi duena eta erpin guztietatik landu dezagun, ez da? Bai, hala da. Hala da, eta ez Andoainen eta Lasarten bakarrik hemen. Hernanin ere uste dut. Hernanin egin da, Hernanin, Astigarragan ere bai, nik uste dut Astigarrakoa pixkate apalduta dagoela, baina Urnietan ere bai. Hemen Buruntzaldean Usurbilen ezik herri guztietan, beste 5 herrietan landu da. Eta Gipuzkoan beste hainbat herrietan ere bai, eta hemen auzokoa, Orion, ere urte batzuk badaramatzate lanketa hori egiten. Bai, hortik handijoa guk egiten dugun eskaera. Guk nahi duguna da, gure helburua izango litzake, bakea modu betikoan eta modu atzera ezinean finkatzen laguntzea, herri osoan. Eta horretarako egingo genukeena da udal ordezkariak eta herri mailako lantalde batzuk sortu, beti ere aditu talde baten laguntzarekin lanketa bat egin. Baina baldintza ezinbesteko izango litzake egia da, udalean ordezkatzen dugun alderdi guztien adostasuna. Ez luke balioko... Claro, bestela erren hasiko litzake, ez? Hoi da, ez luke balioko gehiengo zuen hartzea baizik, eta izan beharko luke aho batez eta denak ados egotea. Eta hori lortuko balitz, guk proposatzen dugunak 5 ardatz izango lituzke. Giza eskubideak, guztientzako, biktimak, salbuespenik gabeko biktimen genekiko konpromisua, memoria, elkarrizketan oinarritutako memoria partekatu bat, kultura demokratikoa, eta azkenik gizarteratzea. Gizarteratzea, presoak ateratzen direnean, ze modutan gizarteratu nahi ditugun, modu humano batean, gainera eskumen hori Jaurlaritzak hartu berria du. Espetxetako eskumena. Eskumena hartu berria du, eta ez dakit. Espero dugu eragina izango duela.
Hori izango litzake, gure iragan hurbilean gertatutako horre buruzko hausnarketa bat egitea izango litzake. Zeuzu bezalako herri baten ere egin beharreko ariketa bada, ez? Guk uste dugu beharrezkoa dela. Eta itxoero pintxuzea, nola ikusten duzu dal gobernua? Bueno, ja bi urte jarraian eskatu dugu partida hau sartzea eta onartu zaigu aurreko aldin pandemia dela eta kendu zen partida bat izan zen, hori bai, aurrekontuak moldatu behar izan ziren eta partida hau kendutzen etako bat izan zen. Eta egia da, azken urtean, udal gobernuak egin duela hor beste lanketa bat egiten ari dira, 36ko gerra, frankismoak eragindako memoria hori ere horra idea ikerketa bat eta lanketa bat egiten, eta hori oso ondo dago, hori ere egin beharrekoa da. 80 urte pasaria, espero dezagun beste hau lantzeko ez... Pasa behar izatea 80 urte. Bai, beste hainbeste urte, baina bai, beharrezkoa badala ikusten dugu bai. Bueno, zu, Josune, besteak beste, Euskaraldiren aurpegitako bat izan zea, ze kalean egin diren jarduera askotan egon zara Euskaraldiko lantaldeekin batera, eta orduan, buru belarri bilizare, zara gainea, lantalde horren baitan, ez? Bueno, irutzegu sensible ezberdineko euskaltzaleen topaliku bilakatu dela Usurbilen Euskaraldia, eta zentzu horretan, zuri zer eman dizu Euskaraldian parte hartzeak? Ze ekarpen egin dizu? Egin diten ekarpena da, hitz egiten ari garen gai honetaz, bizikidetza eta guztioi horri buruz, Euskaraldiak hori da ekarri ditena, zuk aipatzen diazun bezala sensibilidad ezberdineko talde bat gaude hor barruan, euskerarengatik lan egiten, zoritxarrez asko daukagu egin beharra, dagoen egoera, ez dakit, ez nitzake ausartuko esateaz, egoera hobea daukan edo txarragoa daukan. Nabarmena da ezagutza asko handitu dela, baina erabilera, ez hainbeste, ez. Eta zoritxarrez, lanketa hortan, buru belarri jardun behar dugu, eta lehenu aipatu dizuten bezala salsera usa nola nahi zen, hor nago barruan, ez, kezkatzen nauelako euskararen gaiak. Hortik aparte eman ditena da, sensibilidade, konturatu naiz, sensibilidade ezberdineko eta kolore ezberdineko lantalde bat osatu eta Usurbilen ere funtzionatzeko ongai garela. Usurbilen ere bai. Eta lehen aipatu dugun bizikidetza hori martxan jarriko baniz, seguru beste esparruetan ere zabalduko genukela. Gustatuko litzaidake. Euskaraldian daukagun lantalde hori beste esparruetan lantzeko modua izatea. Bai, adibide ederra izan daiteke, ez? Beste batzorde batzuk ere zabaltzeko orduan, ez da? Bai. Bueno, Euskararen inguruan ari gara, Euskaraldiaz, noguak ere parte hartzen du Euskaraldiaren batzordean, da. Euskara bera ere normalizatzeko ere sortu zen Noa Kultura Elkartea duela 25 urte, eta geroztik, aldizkariak 25 urte bete ditu, baina gero, sarean ere bagabiltza, eta elkarte bezala kultur jarduerak antolatzen ditu Noauak, aisialdian ere gero eta ardura gehiago hartzen ditu. Aipatu dezun bezala Euskaraldiaz aritu garenean, oraindik lan asko dago egiteko, ez? Baina zure perspektibatik eta zure iritziz, zer gehiago egin dezake Noauak, edo zer du egiteko, zer du faltan? Ez ariketa erresa, baina... Ez, baino, ez dakit, helburua oso ona. Euskararen eskuaren normalizaziorako sortutako, jaiotako aldizkari bada, eta egia esan alde hortatik nik uste sekulako lana egiten dezutela. Edabide, zoritxarrez ez dauzkagu hainbeste edabide euskera gutxean funtzionatzen dutenak, eta alde hortatik sekulako lana egiten dezute. Nik Usurbilen agonezkeoz betidanik, ia betidanik, esan dizut, 83an etorren nintzen, eta 28 urte daramatzate Usurbilen, eta Noak 25 urte ditu. Alde horretatik sekulako lana egiten dezute. Eta zer botako nuken, agian igual ikuspegi zabalago bat, ez dakit. Egia da Usurbilko aldizkaria dela, eta gehien bat Usurbilko informazioa jaso beharko genukeela. Eta Noauari esker egia esan,
gauza asko jakiten ditugu. Baina igual inguruko, ez dut esango Gipuzkoa osoa zabaltzea, baina igual inguruko... Eskualdekoak, ez? Bai, eskualdeko informazio gehiago, bai, igual eskertuko genuke... Ez dakit, eskertuko genuke edo igual hori botako nuke faltan. Eta soberan berriz, ez dakit soberan dan, nik desberdintasuna egingo nuke sarean zaudetela esan duzu eta paperean. Orain dela 25 urte paperean bakarrik. Eta orduan oso primeran, noski. Baina gaur egun nik uste irakurlea paperea engantzatzea gero eta zailagoa dela. Eta ez dut esango soberan dagoenik, igual maiztasuna, osea, astekaria da. Okeraz banago hasieran 15 zen, ez? Nik uste nire galdera da, ez dute zaizkigu Noauako aldizkariak berak pilatzen buzoietan? Hain maiz, osea, maiz ateratzen dira, paperekoa, besterik da sarekoa edo internetekoa, ez? Hor nik uste badagoela... Zer pentsatua? Zer pentsatua, baina baita ere esango nuke adinkontua ere, bai. Karo, gero eta gero, ez da Noauaren kasua bakarrik interneteko, ez dakit arazo deitu edo... Orokorra da, bai. Bai, orokorra da, orduan. Ez dakit, nik igual maiztasuna paperekoa, ez internetekoa. Sarekoa ez da astekaria eta ez da egunerokoa, ez? Etengabekoa da. Hoi, etengabekoa da, igual alde hortatik hori oso ondo dago, baina igual paperekoa... Bai, ze belaunaldi berriek mobilean bizi dira, ez paperean, ez da? Bai, nik uste paperekoa, bai aldizkariak, egunkariak ere gero eta gutxiago, kostatzen zaigu, bai. Ez dakit, bueno, bestela, sekulako lana. Bueno, eskerrik asko. Igual politika gutxixoago eta kultura eta aisia gehiago hori ere, bai. Igual arrazoi duzu. Bai. Alde hortatik, bai, eta baita ere, ja hemen dena esaten... Konfiantzan, esango nizuke, azken urte hauetan, eduki dugu gehi bakarra, Gehi bakarra, bai. Eta hori, guri, neri ere, sekulako egurra hain digu. Hain gertu egon da jendeak kezka hori badu. Bai, ulertzeko da. Beste herri batean egon balitu ez duke inbesteko kezka izango. Ulertzeko ere bada. Bai, ulertzekoa da kezka hori egitea. Bueno, Josune, eskerrik asko, tarte hau eskaintzagatik eta plazera handia izan da. Bai, bueno, berdin niretzako ere, eta bukatzeko zorionak. Eskerrik asko. 25 urte hauengatik eta Usurbildarrei emandako zerbitzuengatik. Mila esker. Eta ni pozik, hemen parte izateagatik. Oso ondo, eskerrik asko.